Irrikitan zaude zubietan txangoren bat egiteko? Elurra dago eta eskiatzera joan nahi duzu? Opariren bat egin beharra? Gazte txartelak abantaila ugari eskaintzen dizkizu udazken eta neguan udan beste edo gehiago diverti zaitezen. Kontzertu, antzerki eta museoetarako sarreren zozketak, epeletan babesteko. Deskontuak estatuko eta Europako eskiestazio askotan. Bidaia asegurua eta garraio deskontuak zure txangoetarako. Deskontu ugari edonolako hainbaten datan eta askoz gehiago. 14 urte badituzu, etxean jasoko duzu gazte txartela. Eta ez da iraungitzen, 30 urte bete arte. Gogoratu beste autonomia erkidegoetan eta Europan ere erabildezakezula. Eskaintzen dituen 80.000 abantailak lortuz. Galdetu beti establezimenduetan, ea gazte txartelarekin abantailarik duzun. Gazte txartela, udazken eta negurako zure planik onena. You more, be more.